Etxebizitzen espekulazioari eta prezio altuei aurre egiteko Bardozen 10 apartamendu proposatu nahi dituzte Noblia anaiek. Horretarako, Etxalde elkarteak erabiltzen duen eredua baliatu dute, alegia, etxebizitzaren jabegoa eta gozamena bereiziko dituzte. Arratsalde on ikusentzuleok, jarraian aletuko ditugu xehetasun guztiak eta gaurko saioan haur txikiak badituzue, ez galdu, KUX 74 enpresak xaltarrak etxera bidaltzeko duen zerbitzua eta saioa bururatzeko Dona Paulen ere egongo gara, Nafarroa berari buruzko museo berria ezagutzeko. Ez galdu. Bizitegien gaimin berari buru egiteko proiektu berria Bardozen, Noblia espeletako anaiek etxe hau erosi duten berritzeko ideiarekin, orotarat 10 apartamendu proposatzen dituzte jabegoa eta gozamena bereziz Etxalde elkarteak egiten duen munduan. Jada xede hori guk egin dugu sekatzen ginuelako etxalde bat edo etxe handi bat konpontzea, berestia eta saltzea hemengo jendei. Guretzat da aterabidea gure ideiak finkatzeko eta bururatzeko. Hori gabe ez ginuen aterabiderik. Hemen Bardozen metro karratua 2.000 eurotan saltzen dute, usaian baino askoz gutxiago, izan ere bataz bertze doblea izaten da. Jada importanta da guretzat, nahi dugulako saldu merkeago hemengo jendei, baina badakigu gero haiek saltzen alko dutela aixekarioago gure lanaren gainean ere. Hor, seguratu gira, erosiko duten jendek ez dutela saltzen alko merkatua baino garestiago. Senditu du gaiza bat azkarra, hainituen ezagutzen. Gure harreman guziek euskaraz dira, eta euskaraz ateratzen dituzten hitzak dira da Etxaldeko xedea. Eta ez dira etxaldekuak. Eta orduan hor senditu dut, mena egiazki etxaldek bere herruak gure herri juntan dituela. Noblia anaien xedea pozgarria zaio Beñat Etxebesti urteak dira ideia hori sustatzen duela Etxalde taldearekin, helburua espekulazioa gelditzea. Emankor den lana ikusten dugu da herritarreki lan egiten den lan hori. Elkartasun bat ere algar ezagutu gabe ere, badugu holako elkartasun bat, hori ez dakiat kultura denez edo aitzinekoek utzitako gaiza hori. Senditu dut ere familia horrek geroko herri da, ez da oaiko. Ez du pentsatzen behar dugu egin hori eta sartu dirua lehen bai lehen eta ez tekiat zer eta zer. Ez, dira geroko ari dira. Eta hori hunkigarri da. Hemen elkartea sartu zen Etxalden astapenetik, elkarte gizan zelarik, eta gero lan gehiago egin nuen Etxalde kooperatifa bihurtzeaekin, hor biskat lagundu gintuen. Eta ikusiz proiektuan baditugula kooperatifa berri batzu ere sortzeko asmoan gira, mandezaun ezperetan, hemen Bardozen berba sortuko dugu bat, eta beste lekuetan ere agian ba. Ordean etxatzen gira gure sareaekin pixkat jende animatzen proiektu hortan sartzeko. Iruditzen baitzaiku etxe bizitzako arazoari errapostu on bat izaiten aldela. Ez du denei errapostua emaiten ahal, baina errapostu on bat da, eta gainera jendea elkarrekin lan egiteko ideia bizikiona. Noblia anaien ideia espekulazioa urrunegi joan dela Euskal Herrian, lehen urratsa Bardozen eta menturaz noizbait gehiago geroak erranen. KUX 64 xatarrak erosi eta etxera bidaltzen dituen enpresaren helburua argia da, gurasoen egunerokotasuna erraztea. Kanbon kokatua den enpresa honek urteak daramazki etxeetara xatarrak eramaten aurrentzat baita helduentzat ere bai. Baina enpresako idazkariak azaldu duenez, familiak lagundu eta hien ondoan egon nahi dute aurrek xatarrak eramaten dituzten lehen urteetan. Erosotasuna eskini nahi dute badakitelako aurrak izateak zer suposatzen duen. Adibidez, goizeko 4etan seme alaben xatarra aldatzean ohartzen badira soilik 2 xatar gelditzen zaizkiela, eskaera egiten digute eta biharamunean bidalketa eguna bada xatarrak etxean dituzte.
Azparnen kokatua den biltegian, eskaerak prestatu eta Ipar Euskal Herrian gaindi banatzen dituzte produktuak. Amaia Labordek zerbitzua duela 5 urte ezagutu zuen bere lehen alabarekin. Eta bigarren alaba izan duenean ez du bi aldiz pentsatu. Internetez manatzen zu, gure kasuan asteazkenetan ekartzen dute, ez bagira hor usten dute, bizki jes da. Kustoa Zankat enpresak pixatar motekin lan egiten du, ekologikoak, Suediatik datozenak eta normalak, Bretainiatik. Ez nituen egin nahi txatar, garbitzen ziren txatarrak, atxamaitut lan aniz dela, baina dena botatzea ere atxamaitut txatar hainitz erabiltzen dira, ere. Beraz, hautsi bat egiteko, bambuiak pixkat birziklatzen dira bestak baino gehiago, beraz, horrek nahu erakarri. Gainera, zerbitzuak duen gehigarri bat aipatu du. Eta maitzen dudana, berriz hartzea dituzte ere neurriz aldatzen duzularik, gelitzen zauzuna hartzeute eta trukatzeute, eta hori interesgarria da. Hain zuzen, Esteban enpresako kideak azaldu duenez, itzuliak diren satarren kopurua hurrengo fakturan murriztua da. Bigarren neurritik 3 pasatzea oso azkar gertatzen da. Zaila da aurreikustea, beraz soberakinik ez izateko, bigarren neurrikoak hartu eta aldatzen ditu. plein de problèmes, ça facilite vraiment la vie. Kustoa Zankat enpresa 2009an sortu zen eta urte luze hauetan bere aktibitatea garatzen joan da. Gaur egun 500 bat bezero ditu. On a réussi à avoir les clients avant que la femme accouche. Lortu dute familiengana iristen amak erditu baino lehen. Lehen ospitaleak satarrak ematen zituen eta orainez. Beraz familiek satarrak lehenagotik pilatzen dituzte. 3. Et là, en fait, taille 1, ils sont déjà prêts, ils nous mettent dans la valise, on part avec eux à la maternité. Prezioari dagokionez, on est sur des tarifs quasiment similaires avec. Prezioak antzekoak dira eta gainera bidalketa ere eskaintzen dugu. Garrantzitsua da zerbitzu horien nabarmentzea, familien egunerokotasunean laguntzen baitu. Aussi un service qui facilite la vie des familles. Ez utxikulan konparatu, baina ez zauti duritzen biziki kario direnik. Etorkizunari begira jendea laguntzen segitzeko ideiak ez zaizkio falta proiektu honi. Donapaleuko bideagunean, Nafarroa Behereko museoa ireki berri dute. Garaian, hiriko frailetegia zen eraikinean. 2005 arte frantziskanoak egon ziren bertan, eta alain Zuaznabarinda bideaguneko arduradunarekin murgildu gara museo bilakatu berri den xokoan. Baiotza eta ugela, eriotzaren dolu gela, gurean dugu gau bela, gaua mezaine gungoi bela. Guai Kalaustranen inguruan, badugu Basen Nafarroako museoa, Basen Nafarroako bilduma, badugu gai handi bat, da Dona Paule eta Nafarroari buruz, eta gero segitzen dugu gure ibilalia, gure bisita, aurkezteko, pixkat, sakontzeko ere gai desberdinak, adibidez etxeari buruz, bada hainiz objektu azpimaratzeko zergatik biziki importanta zen etxea hemen eskualerian, eta gero ere badugu historiari buruz ere. Gure kondairaren zama, haize arrotz batek darama, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Eta ohituren buruz, kirora eta kultura eta badira objektuak, bada ere bideo zaharrak. Duela 100 urte, Donapaulekoek egin dituzte bideo batzuk. Hainiz argazki eta Donapauleko zinemak egin du montaketa egiteko bideo bat horregatik. Baditugu 3 bideo zaharrak hemen ikusteko manifestaldi bat adibidez pilota plazan edo merkatu estalian edo merkatuan. Hori da gure berritasuna ikusteko ez bakarrik objektuak, baina bideoak ere. Guztia 4 hizkuntzetan idatzia, azalpenak zein gela bakoitzean dauden panoak, euskara, frantsesa, gaztelania eta ingeleraz. Eta bisita libre egiteko, gela bakotsak badu bere gelako fitxa. Hemen barnean baduzuz bakarrik xetasun batzuk, objektu batzuk lotuak, baina bereziki baduzu zenbakiak. Eta horiekin behar duzu hartu gelako fitxa, egin zure itzulia ikusteko lehenda eta hori xetasun batzuk ere hemen gelako fitxan. Nafarroa, Nafarroa.
Bertaratzen denak museotik haratago aire librean dagoen gune zoragarri bat ere aurkituko du. Hemen gune hori da gune kultural, turistiko, badugu lorategi bat hemen, museoaren kanpoan, lorategi bat, gero jolas parke bat, eta guai badugu ere skate park bat ere. Hemen. Horregatik da aisialdiko gune bat, turistiko gune bat, eta behar da absolutuki din hemen bisitatzeko museoa eta gero lorategia. Museoa astelehenetik larun batera irekia dago, hala ere kasu, abenduan itxi egingo baitute otsailera bitartean, baina amikuzera joan ezkero ez galdu Donapaleuko museo eder hau ezagutzeko parada. Ikus-entzuleok Donapauletik jaso gure gaurko agurra. Bihar arte!